Zein da duzuen instrumentua? Gitarra. Bale, gitarra zenbat soka ditu? 6. Kontatu? 6. Oso ondo. Ta, 6 soka ditu. Soka jartzen den tokian nola deitzen da? Nola deitzen da soka jartzen dugun tokian? Bale, eta gitarra zer gehiago dauka? Nola deitzen da beko forma horeri? Gitarraren? Bale. Ia, eta gitarra zer dauka erdian? Zertarako da zuloa? Ia, ze instrumentua azalduko diguzu, Gitarra elektrikoa. Bale, gitarra elektrikoa zenbat soka ditu? 6. Kontatu? 6. Oso ondo. Ta, sokak jartzen diren tokian nola deitzen diogu? Trastea, oso ondo. Eta zera deitzen diako gitarra elektrikoaren beko zatiari? Gitarraren? Bale, eta gitarra elektrikoa badauka zulorik. Orduan, soinuaz non geratzen da? Eta zer behar dugu soinua ateratzeko? Eta non dago kablea, markatu? Non dago kablea? Oso ondo, eta orduan soinua nora doa? Kable horretatik nora doa? Nora doaz kable horri? Nora doa? Baflera, bale? Ia ba, ze instrumentua daukazu eskuan? Bale, ukelelea, zenbat soka ditu, erakutsi? Lau, erakutsi? 1, 2, 3 eta 4, oso ondo. Nola deitzen da sokak jartzen dugun tokian? Oso ondo. Eta gero, ukelelearen beko zatiari nola deitzen diogu? Bale, eta ukelele zer dauka erdian? Eta zuloa zertarako da? Bale, joko zue pizkatzo bat jakiteko zelan da ukelelearen soinua? Jo. Jo, Mikel. Y ahora lea. Udane. Carla. Ia, non dago gitarra elektrikoa? Bale, eta gitarra elektrikoa zenbat soka ditu? Kontatu? 6. Oso ondo. Eta nola deitzen da sokak jartzen dugun tokian? Trastea. Eta gitarra elektrikoa zer dauko berezia? Nondik ateratzen da soinua? Kabletik, oso ondo. Nortzu daukie gitarra? Bale, gitarra zenbat soka ditu? 6. Nola deitzen da soka jartzen dugun tokian? Trastea. Gitarra zer nondik ateratzen dau soinua? Zulotik. Eta nola deitzen da zuloa dagoan tokian? Bale, eta azkenik, nor dauko ukelele? Bale, ukelelea zenbat soka ditu?
Eta nondik ateratzen da ukelelearen soinua? Eta nola ditzen da sokak jartzen dugun tokian? Eta zuloa dagoan tokian? Primeran, txalo bero bat! Aurrera kala taldea! Prest hauzie, bitzilori taldea? Aurrera! Eguzkilorea, prest? Aurrera! Krabelin taldea, prest zaudete? Ia, kontzertu emon!